Haupa, ni Lander Gonzalo naz eta automatizazio eta robotikako ikaslienaz, eta hau da gukin dugun azkenengo proiektu. Bueno, hemen errezeti ezartunde, errezeti izango zen, ze pieza gure dugun hartxe robotak, eta robotak bere kamera baten bitartez, topeko bane pieza hori hartu bere pintxakaz eta zintan itxikoan. Zintan izterakoan, zintiek badaki itxi duela orduen eurrera hasiko zen joaten. Zintako lehenengo postuen, zilindro urtengoan, zulo bat eitxerako moduen. Eta oin bigarren postuen, amendik aizie botako txagu, zulo hori garbitzeko. Aire estatu goztien, azkenengo posizioera joango zen zintie, eta hor robotak hartu eta beste zinta honetara erango gane pieza hori. Zinta horren lehenengo postuen margozteko postu izango zen eta argi berde horrek adirazten dugu margozten dagoela. Kamarik detektetan dugu piezi ondo badauen eta ondo badauen piezien robotari botako txo bile etorteko. Kasu horretan txarra izango bazan, atxera betorko zen hau robota eta ara kajara botako bat. Txar moduen aparten goan. Robotak hartu da beste zinta honetara erangoan, horretarako robota bera mobidu bide ona posture heltzeko eta mobiltzen danien robotak itxingo dugu zintan. Zinti aurrera hasiko da eta lehenengo postu izango da berotzen dagoela. Eta berotzen dagoela adierazteko argi gorri hori dekogu. Bigarren postu horretan, zilindro batek urtengoan eta hemen zigilu bat sartzi izango zen, beren helburuen. Eta funtzio hori amaitzerakoan, azkeneko postu etorko zen eta horre robotak hartu eta integiratzeko bialiko dut. Robotak badaki bintzeritzen ja pieza batek horretauela harina utik eta orduen beste itxiko dugu beran lekuen. Kontu niokingi hau okupeta dauela eta orduen bigarren postuen itxiko den. Eta hori izango zen